Kaixo, gaur kontan eskatzegu A eta B kalkulatzeko, eta emantizkigu dala isa berdin bat maksimo eta isa berdin bi minimoa. Orduan, hasiko geha, lehenengo deribada bilatzen funtziona, dala f' isa berdin isa berdina da bi iru isa berbi, gehi bi a isa, gehi b. Eta bostena 0 dala baki, orduan ez dugu harko. Orduan baino gotxeu bat eta bi, ordezkau lehenengo deribadan. Kasu honetan, jarriko egu, iru isan lekun bat, berbi, gehi bi a bider bat, gehi b, berdin 0. Oain jarriko egu, iru gehi bi a gehi b berdin 0, eta bizkala gurtuta, bi a gehi b berdin minus iru. Eta oain edu bi ordezkau. Dala, isa, berdin, inemuna aurrekon iguala, baina bi garrita. Iru, baten lekun bi, berbi, gehi bi a bider bi, gehi b, berdin 0. Eta gehitu zaigu, amabi, gehi lau a, gehi b, berdin 0. Eta alpiskala gurtuta, lau a, gehi b, berdin minus amabi. Eta ardu noain, hobi dauzkeula, ingo dugu ordez laburketa metoda, eta jarriko jaula, bi a, gehi b, berdin minus iru, da lau a gehi b berdin minus amabi. Eta orduan, b ken b ikema dugu jarrita horretik ken, b guztia junik ez zaigu eta gehitzen zaigu minus bi a berdin behatzi. Zer minus iru ken minus amabi, minus iru gehi amabi, behatzi. Eta a eta zaigu orduan, behatzi zati minus bi. Eta hemen ordezkauta, gehitzen zaigu bi behatzi zati minus bi, gehi b, berdin minus iru. Orduan gaitu zaigu minus behatzi, bi bider behatzi emezortzi zati minus bi minus behatzi, gehi b, berdin minus iru. Orduan b gaitu zaigu 6.